ikuskapen orokor eta zehatza egin dezan. Gisa horretan jardunbide txarrarekin eta ustelkeria kasuekin finitzeko. Azaleratu diren 10 medikuetatik 6 zuzendaritza karguak dituzte. Bitxia da gainera, mediku gehiena ginekologia kontsulta pribatuetan egiten dutela lan, batez ere Ernaltze klinikatan. Carlos Artuondo osasun sailburuak erraten du ordea, kasu batzuk arauaren barruan omen daudela. Emmanuel Macron Frantziako presidenteak erretretaren erreforma 49.3 artikuluaren bitartez onartu izanak gehiengoa sumindu ditu erreformaren aurkakoak eta aldaketak eragin ditu protestetan. Oraintsu arte sindikatuek antolatutako mobilizazio egunak izan dira kontrakotasuna erakusteko modua, baina sindikatuek ohartarazi diote gobernuari gero eta zailagoa dela herritarren haserrea modu baketsuan eta antolatuan bideratzea. Asteburuan eta atzo ere, antolatzaile jakinik gabeko dozenaka mobilizazio izan ziren eta horietako askoren amaieran borrokak izan ziren manifestarien eta polizien artean. Eta Frantziatik mugitu gabe atzoko azpigituren erakunde arteko bileran, abiadura handiko trenaren Bordele eta Akize arteko lotura 2052rako eraikitzeaz jardu zuten, baina Akize eta Hendai artekoa aipatu ere ez zutela egin jakinarazi zuen Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Eta ezinezkoa dena da tren garraiobide kate honetan zulo bat izatea, eta zulo hori izatea Frantziako gobernuak ez duelako betetzen bere konpromiso Europar erakundeen aurrean. Bihar 39 urte beteko dira poliziak Pasaiako badian, Bionia Izpuru, Jose Mari Izura, Rafa Delas eta Pedro Mari Izat hil zituenetik. Lore eskaintza egingo da bihar eta ekitaldi nagusia larun batean, martxoaren 28an bestalde, auziak aurrera egin lezake poliziak identifikatzeko saioarekin. 7 urte eman zituen Pasaiako segadari buruzko auzibideak artxibatuta, harik eta Donostiako instrukzioko bigarren epaitegiak errekonozimendu proba egiteko zitazio egin duen arte. Gipuzkoako Foru Aldundiak Intxorta 1927 kulturelkartearekin batera Gerra Zibilean erbestera ihes egin zuten 10.400 gipuzkoar baino gehiago omendu ditu. Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusiak adierazi duenez, pertsona horiek gerraren izugarrikeria lehen pertsonan bizitzeaz gain, beren etxetatik eta familietatik urrundu beharraren zigor erantzia jasan zuten. Gerra guztiak sortzen duten sufrimentua eta aurrengan sortzen duten sufrimentua agerian utzi nahi dugu. Kirol arloan Araban ekitarrak kirol klubak desgaitasuna duten pertsonen eta haien familien bizi kalitatea hobetzeko saskibaloi sozialeko proiektua garatu du. Queremos que compita, visibilizarlo, sensibilizar a la sociedad, que los demás les conozcan y que se atrevan a jugar, romper esa barrera del autismo y que se les acerquen. Eta kulturan Iñigo Muguruza musikaria gogoan, Elkar argitaletxeak, EHZ festivalak eta Antzeta irratiak lehenengo Paradisu zinema musika bekarako deialdia egin dute. Iñigo Muguruza musikaria gogoan, Antzeta irratiak, EHZ festivalak eta Elkar argitaletxeak, Paradisu zinema lehenengo musika bekarako deialdia egin dugu. Gainera bekak izenburua ezin hobea duela, Paradisu zinema, Antzeta irratiren hastapenetan, ja 20 urte atzera eginda, beti egonda familia, Muguruza familia aski gertu. Zergaitik, sinpleki festivalarekin dugun helburuetariko bat baita euskal kultura sustatzea, euskal artistak aintzinera emaitea eszenatoki bat eskainiz. Beka deialdia disko bat grabatzeko da, argitaratzeko eta sustatzeko. Baldintza bakarra, jatorrizko kantuak izan behar direla, originalak eta euskeraz. Ez dago beste mugari. Eskerrik asko!
Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. LAB eta UGT sindikatuek bertan behera utzi dute ostegun honetan osasun bidean egitekoak ziren greba. Akordioa lortu dute Nafarroako gobernuko osasun departamentuarekin intersindikalak eginiko aldarrikapenetako batzuei konponbidea emateko. LABek bere aldetik esklusibotasuna kobratzen duten eta arlo pribatuan lan egiten duten 10 mediku kasu berri salatu ditu ustelkeriaren aurkako bulegoan. Sindikatuaren esanetan, iruzurrezko egoera orokorra da eta foru gobernuari eskatzen dio ikuskapen orokor eta zehatza gisa horretan jardunbide txarren kasuak eteteko. Lehenengo kasua ezagutu genuenean, argi esan genuen kasu hori izan zitekela kasu bat praktika orokor eta normalizatu baten baitan. Orain, salatu berri ditugun 10 kasu hauekin, hipotesi hori konfirmatzen da eta gerian geratu da praktika txarrak ematen direla mediko batzuen aldetik, sindikatu medikoak ordezkatzen dituen mediko batzuen aldetik osasun bidean. Gobernuaren utxikeriak behartu gaitu ustelkeriaren aurkako bulegora joatera eta bulego honen esku ustera LABek duen informazio guztia benetan argitzeko zer gertatzen den eta praktika txarre hauekin amaitzeko. Ikusten duguna da osasungintza publikoa bidegurutze batean dagoela, alde batetik daude osasungintza publikoa negozio bezala ulertzen dutenak eta beste alde batetik gaude osasungintza publikoa defendatzen dugunak guztion osasuna eta lan baldintzak hobetzeko eta indartzeko. Lan gatazkei helduta kaleratze gehiago iragarri ditu Amazonek, beste 9.000 langile kanporatuko ditu urrengo asteetan. Azken horiek 2022ko abendutik 2023ko hasierara bitartean egindako 18.000 enpleguko murrizketari gehituko litzaioke. Kaleratze gehiago iragarri ditu Amazonek, beste 9.000 gehiago. Izan ere, 2022ko azaroa eta 2023 urtarrila bitartean 18.000 lagun kanporatu zituen. Orduan, jaduar zerbitzu giza baliabide eta txikikazko salmentako ekipuetako langileak kanporatu zituzten. Murrizketa berri horrek arlo hauetan izango du eragina. Amazon Web zerbitzuak, teknologia eta pertsonen esperientzia soluzioak, publizitate arloa eta Twitch streaming kanala. Walmart biltegin ostean Amerikako estatu batuetan langile gehien dituen bigarren enpresa da Amazon. 2022an 1,5 milioi langile baino gehiago zituen, 2021an baino 6,7 gutxiago. Eta erretretaren erreforma parlamentuan geratzeko azken saioak utz egin du, baina gehiago ahuldu du Frantziako gobernuaren kapital politikoa. Frantziako asambleak 9 boto eskasengatik bota du atzera erreforma oztopatzeko Elisabeth Borneren gobernuaren aurka jarritako 2 zentsura mozioetako bat. Zentsura mozioak gainditu ditu Parisko gobernuak 9 boto eskasengatik Asamblea Nazionalak atzera bota du erreforma oztopatzeko Elisabeth Borneren gobernuaren aurka jarritako 2 zentsura mozioetako bat. Liot taldeak, hau da askatasunak, independenteak, itsasoz araindikoak eta lurraldeak bultzatutako mozioarekin ere ez da posiblea izan Borneren gobernua kanporatzea. Alderdi arteko testuak 218 boto jaso zituen, baina beharrezkoak ziren 287. Bigarren mozio zentsura bat ere aurkeztu zuen eskuin muturrak, babes gutxiago jaso zuen ala ere, aldeko 94 boto alegia. Edonola ere, inoiz baino gehiago, presidentaren alderdiak bere ahultasuna erakutsi zuen asamblean. Frantziako gobernuak zentsura mozioak gainditzeak adierazten du onartu dela erretiro hartzeko adina 64 urtetik 64 handitzen duen erreforma Ipar Euskal Herrian eta Frantzian.
Hori bai, proiektua ez da indarrean jarriko automatikoki, Emmanuel Macronen presidentearen sinadura ezinbesteko baita, eta hori ez sinatzeko eskatu du oposizioak, gizartea kontra dagoelako. Boto eskazengatik, baina Macronek bere gobernuaren jarraipena eta pentsio erreforma salbatu zituen, eta horrek kaleko protestak areagotzea ekarri du. Lio eta lerritik beste aukera batzuk geratzen direla dirazi dute. Hala nola, auzitegi konstituzionalera jotzea edo erreferendumaren ekimena biraztea. Eta tentsio bat tinkotzen doan bitartean, asteartearekin Macronek bilerak izan ditu. Goizeko lehen orduan bildu da Elisabeth Borne lehen ministroekin eta haren gobernua babesten duten 3 alderritako buruzagiekin. Ondoren, bi kamera legegiletako presidentekin bazkaltzeko lotu da. Gai zaldatuta, bihar, 39 urte beteko dira poliziak Pasaiako badian Dionia Izpuru, Jose Mari Izura, Rafa Delas eta Pedro Mari Isart hil zituenetik. Loreskaintza egingo da bihar eta ekitaldi nagusia larun batean. Martxoaren 28an bestalde, auziak aurrera egin lezake poliziak identifikatzeko saioarekin. 7 urte eman zituen Pasaiako segadari buruzko auzibideak artxibatuta, ariketa Donostiako instrukzioko bigarren epaitegiak errekonozimendu proba egiteko zitazioa egin duen arte. Ikerketa hasieratik zulatua egon dela eta beharko dugula beste gizartearen, jendearen, herriaren inplikazio bat. Politikariak eta giza eskubideen alde egin eta hau dona ez badute aitortzen, ez badiote erreparazionik ematen, ondiken da sufrimiento handio da, ez? Gure zaudiletan gatza botatzen nahi dira, Beti gogatuko naizena eta ez dutena superatuko. Zate zuen ezin alda ezarren. Zintzun sinistu behar, gauzak hain garbion da. Gauzak hain garbion da. Hainbeste tiro egin denak. Egia jakitia sekulako handia izango litzakela. Pozik handien hori izango litzakela. Da horren alde jarraituko du bat, dute ibestak ez. Egon da gizuz izango litzakela. Horren bezturtez bueltan. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak Intxorta 1937 kultur elkartearekin batera, Gerra Zibilean erbestera ihes egin zuten 10.400 gipuzkoar baino gehiago omendu ditu. Gipuzkoako Foru Aldundiak Intxorta 1937 kultur elkartearekin batera, Gerra Zibilean erbestera ihes egin zuten 10.400 gipuzkoar baino gehiago omendu ditu. Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusiak adierazi duenez, pertsona horiek gerraren izugarrikeria lehen pertsonan bizitzez gain, beren etxeetatik eta familietatik urrundu beharraren zigorrerantza jasan zuten. Gerra guztiok sortzen duten sufrimentua eta aurrengan sortzen duten sufrimentua agerian utzi nahi dugu. 650 pertsona baino gehiago hurbildu dira Kursalan egin den omenaldi ekitaldira, eta bereziki oraindik bizirik jarraitzen duten eta ekitaldian parte hartu duten gerrako 100 haur omendu dituzte. Gerra Zibilean zuzenean parte hartu ez arren, gerrako haurrek larriki pairatu zituzten gatazkaren ondorioak, oso adin txikian erbestera ihes egin behar izan baitzuten. Entzun ditzagun aurrak zireneko zenbait testigantza. Santillana koniten zaten lehartz behar bat zen bizi izanan, eta Bilboti nazionalak etorri zienen, nire ama aldun zehola, junginen Santillana de Marre, zatekan gure herriko emakume bat bizi izan, da horretik jaioan izenan. Eta gero, junginen nire ama neskamer sartu zen, eta nire junditzen orfanato bat a San Fernando. Para los niños de la guerra. Eta handan honitzen 5 urte. Gerra sortu zen, zeatu zenean,
nire atxak, beste anaxakin da, zumaitikan motor zea bat ziutan, barko txiki batzuek motorra detzekin dugu. Eta Bizkaia irezi zuen, eta harrapatu bat zituen, hilingo zituen danak eta. Abertzaliak zialako, abertzaliak. Orain errebesteratu behar izan zuten protagonista horien testigantzekin batera gerra salatu nahi izan du Gipuzkoako Foru Aldundiak, baita gerra bera sortzen dutenak ere. Frantziak iragarritako abiadura handiko trenaren atzerapena zeresan handia ematen ari da. Euroeskualdeko agintariak Donibane Garazin bildu dira, eta HTA izan dute hizpide ardatz Atlantikoa lehenesteko eskatu dute HTaren proiektu arintzeko. Frantziak berez Europako Batasunarekin hartutako konpromisoaren arabera abiadura handiko trena 2030erako eraiki behar zuten. Iparraldea eta hegoaldea lotuko dituen abiadura handiko trena 2030erako espero zen, baina Frantziako otsailean adierazi zuen HTaren Bordele eta Akize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Emmanuel Macronek esandako arbuiatu eta Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak mezu bana idatzi zien Frantziako eta Espainiako presidentei, Euskal Y-koaren lotura arintzeko eskatuz. Pedro Sánchezek bere konpromisoa agertu zuen. Macronek ordea ez du horren gaineko konpromiso zehatzik hartu nahi izan. Konpromiso zehatzik ez du hartzen, erantzun dio esanaz, mahai gainean dagoen kontu bat dela eta baztertu beharko dela. Gauzak horrela Euroeskualdeko agintariak Donibane Garazin bildu dira HTA aritzeko eta ardatz Atlantikoa lehenestea eskatzeko besteak beste. Eta ezinezkoa dena da tren garraiobide kate honetan zulo bat izatea, eta zulo hori izatea Frantziako gobernuak ez duelako betetzen bere konpromiso Europar erakundeen aurrean. Maria Txibite Nafarrako gobernuburuak bere aldetik epeak betetzean jarri du azpimarra. Asegurar los plazos. Creo que eso es la clave de la cuestión. Alain Roset Euroeskualdeko eta Akitania Berriko presidentaren esanetan egungo trensareak ez di dauden beharrei erantzuten, eta Frantziako garraio ministroari argi eta garbi esan omen dio zein den mugaz gendiko trenbide loturaren inguruko bere jarrera. Testu inguru honetan Euroeskualdeko agintarien batzarra baliatuta bizi mugimenduak Donibane Garaziko herriko etxearen atarian egin du elkarretaratzea. Abiadura handiko trenaren lanek ez dutela zentzurik iritzita eta lehengo trenbide sarea berritu dezatela eskatzeko. Eta garraioaz ari garela, jada igaro da pare bat hilabete tranbia Gasteizko Salburu auzora lehen aldiz sartu zela, baina Euskotrenek gaur iragarri du erabiltzaileek noiz erabili ahal izango duten apirilaren 11an. Apirilaren 11an jarriko da martxan Salburuarako tranbia. Egun hori gainera gogoratu beharko dugu doainik izango dela. Gasteiz hiriak erritmo honean egiten du aurrera. Salburuarako tranbia bezalako proiektuekin eta proiektu honek ere mugikortasun iraunkorra sustatzen du eta batez ere milaka gasteiztarren eguneroko bizitza eta joan etorriak modu moderno, jasangarri, irisgarri eta seguruan errazten ditu. Beraz, berri bikaina da, Salburu auzoarentzat eta hiri osoarentzat. Eta apirilean hasiko dira Etxarri aranatzeko ekobideko obrak 6 milioi euroko gastuarekin, Leire Martínez. Apirilean hasiko dira Etxarri aranatzeko ekobideko obrak. 10 autobideko 22. kilometroan kokatuko dira hain zuzen ere,
eta Urbas Handia mendilerroa eta Aralar lotuko ditu justoki Aritzalko ariztiaren baitan. Ekozubi horrek 60 metroko luzera izanen du eta animalien joan etorria erreztuko du. Eta gisa horretan garrantzi handiko konektibitate ekologikoko arazoa konponduko du. Horretaz gain, ekozubiak autobidea leku seguruagoa bilakatuko du, ibilgailuentzako basa faunarekin talka egitea ekidin egingo duelako. Apirilean hasiko dira Etxarri Aranatzeko ekobideko obrak, 6 milioi eurotan esleituak. Itziar Gomez sailburuak eta obra eginen duen entrepresaren esleipedunak Etxarri Aranazko udalari aurkeztu diote proiektua. Azpiegiturak 10 autobideko 22. kilometrotik pastuko da, hain zuzen ere, eta 7 txamairu metroko altuera izanen du, 60 metroko luzera eta 58 metroko zabalera. Funtzesko korridore ekologikoa izanen da. Bertatik, fauna pastua izateko. Kontserbazio bereziko bi eremuren artean zubilana eginen du, Urbas Handia mendilerroa eta Aralar lotuz. Ekozubiak zehazki Aritzalko ariztiaren bi eremuak lotuko ditu, gisa horretan garrantzi handiko konektibitate ekologikoko arazoa konponduz. Animalien joan etorri askea erraztuko du, eta hortaz lurreko ugaztunen populazioen arteko truke genetikoa ahalbidetuko du. Epe luzera kontserbazioa erreztuko duena. Hori, gaur etorri gara pixka bat ekoduktoren aurkezpena egitera, guztera nondi joan behar dan, eta bueno, hemen gaude, bertan, tokian. Etxarriko udalak ez du zuzenean parte hartu, baina noski ikutzen zaigu, gure bihotzean hasteko, ze gure aritzak moztuko dira, baina hori, izango da denon onurako, orduan printzipioz oso pozik gaude, iruditzen zaigu proiektu oso behartsua zala, eta horregatik gure apoio guztia izango dutela. Gainera, ekozubia bide segurtasuneko elementu garrantzitsua izanen da. Izan ere, ibilgailuek basa faunarekin talka egitearen ondoriozko istriputasa gutituko duelako. Azken 20 urteetan, autobia horretan, Irurtzun eta Altsasu artean, 11 fauna espezieren hilkortasuna identifikatu da. Ekozubia, fauna konektibitate arazoak konpontzeko heldu den pasabidea. Eta kulturan pantailak euskaraz ekimenak sortu berri dituen abesti eta bideoklipa aurkeztu ditu. Ekimenaren aldarrikapenak 4 haizeetara zabaldu nahian. Euskara pantailetara eta pantaietan euskara, hori nahi dute euskal herritarrek. Aldarrikapenak 4 haizeetara zabaltzeko modu eraginkorrena ikusentzunezkoak eta musika direla iritzita, pantaiak euskaraz ekimenak abesti eta bideoklip bat sortu ditu ekimenaren aldarrikapenak argi eta garbi islatuz. Josu Bergara eta Oiane Bartrak sorturiko bestean, pantaiak euskarazeko hainbat kide, senide eta lagunek part hartu dute. Baita izuntzako neska arraunlariek edota hainbat musikari eta aktore ezagunek ere. Ekimenak berak 2 urte beteko ditu aurten pantaiak euskaraz indartu nahian. Momentu horretan, euskarak ikusentzunezkoetan zuen panorama benetan tamalgarria zen. 2021 batean 5 film besterik ez zeuden streaming plataforma guztien artean euskaraz ikustitezkenak. Horrez gain zinemetan ere euskara 2. mailan zegoen, eta telebistan sare sozial edota bideo-jokoetan ere presentzia txikia zuen. 2 urteko ibilbide honetan, lortu dugu panorama aldatzen hastea, lortu dugu euskalgintzarekin aliantzak eginez eta hainbat erakunde implikatuz ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia areagotzea. Gaur egun streaming plataforma nagusietan Netflixen eta Prime Videon esaterako bakoitzean 100 film edo telesail inguru ikus daitezke euskaraz edo euskaraz azpidatzita. Ildo horretan euskarazko streaming plataforma sortzeko lanean ari dira. Euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta oraindik baina asko dago egiteko, eta erakundei pantaietan berezik zinemetan eta ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia bermatzeko legeak eta arauak behar direla aldarrikatu dute ekimenetik.
Horrekin batera, lege horiek zaintzez arduratuko den ikus-entzunezko kontseilua ere beharrezko dela azpimarratu dute. Eta maiatzaren 6an Molan los 90 ikuskizuna ikusgai izango da Gasteizen. 80ko hamarkada markatu zuten artisten zuzeneko emanaldia da. Eta kirol arloan Ekitarrak kirol klubak desgaitasuna duten pertsonen eta haien familien bizi kalitatea hobetzeko saskibaloi sozialeko proiektua garatu du. Queremos que compita, visibilizarlo, sensibilizar a la sociedad, que los demás les conozcan y que se atrevan a jugar, romper esa barrera del autismo y que se les acerquen. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik. Horik izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte.